Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzan umiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Haintza zeruetan jakoikoari, eta bakean horrean, hareko profesore, hain eta eder zaitugulako, gorazu, berri gorazu, gorespen zuri, hauspenzako desketak zuri. Jainko jauna, zeruko ere, jakoiko aita guzti duguna, jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainkoaren ondotx, aita seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, gainzun gure nien. Aitaren eskubidean jarri izan duzu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko eta bertan. Amen. Egin ezagun otoituz. Hoi jainko, zure espirituaren bidez argitu zenuen Teresa Jesusen santua, egizari santutasun beterako bidea irakasteko. Egizu izan dezaguna, haren irakaspena beti janari, eta piztu dezalagunan benetan santu izateko gogoa. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik, jaunari beldur diona zuzen jokatuko da. Legea betez, jakinduria iritsiko du. Jakinduria ama balitz bezala bidera aterako zaio. Emazte ezkon berriaren harrera egingo dio. Adimen ogia emango dio janari eta jakinduriura edari. Harengan tinkaturik ez da kolokatuko. Harengana bildurik ez da lotsatuko. Goratuko du bere lagunen gainetik, batzarraren erdian ahoa dezagireki. Poz ez du beteko eta betiko izena dio ondare emango. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Nere senideei zure izena diet iragarriko. Nere senideei zure izena diet iragarriko. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure laialtasuna adiraziko gizaldiz gizaldi. Nere senideei zure izena diet iragarriko. Esan abei duzu maitasuna betiko dut eraiki. Zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Nere senideei zure izena diet iragarriko. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zuen, berenkatua zu, aita, zeruluren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu, nere aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez da aita ere, semeak baizik eta semeak agartu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen ere uztarria eta ikasi nigandik. Bihotz bera naiz eta apala. Eta argituko duzue zuen arimentzat atseden. Nire uztarria leuna baita eta nire zama harina. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak Abilako Santa Teresa Jesusena ospatzen du. Hain zuzen,
ere, pentsatu behar dugu alde batetik, bere eragina handia izan duzela Elizarengan eta oso bereziki Karmeloarengan. Karmel eta Karmelita eta familia hortan izugarrizko eragina izan duzuen Abilako Santa Teresak. Eta beste behineko eragina izan zuenez, nombratua izan duzen Eliz irakasle bezala. Pentsatu behar dugu oso gutxi direla, zerbitu memoriz baino 30 ez dira jatuko, Elizak Eliz irakasle bezala izendatu dituenak. Eta horietako bat Abilako Santa Teresa dugu. Hain zuzen ere, Elizak horrekin alako rekonozimendu bat bezala egiten dira, haiek zerbait berria aportatu diotela gure Elizari, zerbait berria nobedaderen bat jangoikoaren gandik, etorrita baino alako argitasun jakinduriaz betelikako bat bezala ekarri dutela kristal guztioi. Eta gaur hoitako bat ari gera ospatzen. Pentsatu behar dugu, Abilako Santa Teresa nahiko gazterik komentu sartu zela, Karmelita sartu zela. Baina berak dioenez, berak gero gauza asko idatzi zituen, bere idatzi asko ditugu, Santa eta Eliz irakasle eta guzti horietaz gain, pentsatu behar dugu ere, gaztelaniaz dagoen oso autore importantia dara dutere. Gaztelaniaren literaturan estudiatzen dena, oso ezake liburu sakonak eta ondi idatziak dituelako Abilako Santa Teresak, bere lan guztiak izugarrizko liburukotea osatzen dute. Eta berak dioenez, berak kontatzen duenez, bere aurreneko urteetan naiz eta monja izan, naiz eta klausuren egon, bere buruan ez zegoen jangoikoarengan. Beste gauzak zituen buruan, egia da garaiaketan, ohitura zela, batzutan, kasik erdi behartuta, edo horrela zelako, horrela tokatzen zelako pertsona batzuk, edo komentu sartzea, edo baina berak lehen urteetan alako sensazio izan zuen, edo bentsat gero modu hortan ikusi zituen, edo ulertu zituen bere aurreneko urteak. Ez zirela devoziozkoak, fervorizkoak, jangoikoarengan zentratutakoak izan. Eta gero eukiztuen, eta normalen beste santuengan oso diferenteak dire, baina konbertsio bat, bihotz berritze bat. Goituta gaude, santu baten bizitza irakurtzean edo aditzean, santu pekatari ondi bat zela, edo gozo tipo San Paulo bezala, edo sarinazio bestelako bizimodu bat zera matela, eta gero halako momentu berezi batean jangoikoak bere bihotza ukitu, batzutan berehala, bestetan oso pixkanaka, esate baterako, San Agustín kasua, salinazioa ere izan berehalako izan, denbora dezente da izan duzun salinazioak, eta gure santuen bizitzan ikusten ditugun konbertsioak bihotz berritzeak modu hortakoak izaten dira. Edota ez zuela sinisten, edota oso bestelako bizimodua zeramala, eta jangoikoak bihotza ukitu, pixketa, edo kolpetik, baino bihotz berritzen da gertatu, eta pertsona horrek bizimodua erabat aldatzen zuen. Abilako Santa Teresaren kasuan, esatu dezakegu, klausura zegoen monja batek bizitu zuela halako bihotz berritzea, halako konbertsioa. Berak bentsat hola transmititzen digu. Eta horrek eraman zuen halako santutasun egarri handi bat izatera, irrika izugarri bat izatera, eta horregatik nahi izan zituen Karmelitak reformatu. Pixkoak itzultzeko hasierako, edo hori izan duzan, bere borondatea, hasierako fervorera, hasierako gauza zuzenetara, nahi izan duzuen iturrietara, nola baitere itzuli askotan gertatzen da, gauza humano guztietan, danoi gertatzen zaigu, eta dauden errealitate guztiei, akaso hasieran gogo handikin hasi, baina denborekin ependu bezala, edo indar gabetu bezala, edo egiten direla errealitate asko mundu honetan. Bentsat humanos osatutako errealitate gehienetan. Eta orden religioso askotan hala gertatu izan dira. Eta horregatik, egon izan dira orden askotan reforma goreak. Berriz iturrietara
itzuli nahi izan dutenak, hasierako ilusio eta hasierako bizipuztuetara itzuli nahi izan dutenak. Eta horietako bat oso importantea Karmeliten historian Santa Teresa Avilakoa dugu. Lagundu zion asko San Juan de la Cruzek, gurutzearen Juanek asko lagundu zion bere ekintza horietan, baina nahiko esan genezake sufrimendu handiak, zailtasunak, oztopoak pasatu behar izan zituen, baina denak Jangoikoari eskainiz. Azkenik, eta honekin bukatuko dut, pentsatu dezakegu 16. mendean, garaiko bereko ze santu handi egondu ziren, ezake alako esparro geografiko ez oso handian. Pentsatu dezakegu San Ignacio, San Francisco Javier, pentsatu dezakegu baita ere San Juan Avilakoa, San Juan de Dios, San Pedro Alcántarakoa, Santa Teresa eta horietako asko egin artean trakio izan duzuten. Esate baterako Santa Teresak San Pedro Alcántarakoakin amistadea eta dena egin izan zuen, eta beste ere batzuk elkarri izan duzuten garai hartakoak baiziren, garaikideak baiziren. Eta bukatzeko Santa Teresa aipatu nahi nuke ere idazle izena. Lehen esan dena, literatura aldetik, maila altuko idazle bezala konsideratzen da, gaztelaniaren literatura estudiatzen delarik ezinbestekoa da Avilako Santa Teresa aipatzea. Eta alde batetik, aipatu genezake ere astetismoa. Astetan izan duziren, garai hartako santu gehienak, baina aldi berean ere bere mistizismoa. Oso pertsona mistiko izan duzan Jangoikoak, halako doai berezi batzuk eman zizkion Teresari bere maitasuna, bere presentzia, bere gertutasuna, modu oso ikaragarrian eta oso sakonean sentitu izan duzuen. Askotan, egiten delarik koadroren bat edo Santa Teresarena, askotan ekstasian agertzen da. Hain zuzen ere, eukizuelako sentimendu barren-barrengo hori, doai mistiko bat bezala, Jangoikoak eman izan zionan. Eta hori ere, bere idatzietan, bere liburuetan isladatzen da. Berak izan duzuen kristau bizi sakon eta esan genezake sentimenduz betetako ura. Eskatzen diogu guri ere erakus dezagula Jangoikoa eta bere eliza bihotzetik maitatzen. Eta egin ditzagun orain eskakiak eskatuko dugu, bereziki Karmelita guztien duten Jangoikoak argia, indarra, errazia eman dezaien eskadezaileko jaunari. Eta gure irakoen alde, gaurko mezaxatua bereziki gogoan hartuko dugu Pello Sagastirentzat. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egiten dezan eskadezaileko jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskailea Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
zure gogoko izan ditezkauna gure emaitzak. Teresa santuak egin zizun eskaintza gogoko izan zitzaizun bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak agoiko gure jaunari. Egokina bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu. Jangoikoan guztikon beti horri egoki baita zu gorestea. Guretzat duzun ardura miragarria agertzen duzu. Zeruetako arrainagatik bere buruan Kristori eskainita bizi izan diren santuetan. Horrela, hasiera hartako santutasunera ekartzen duzu berriro gizona eta aurretik gozarazten dizkiozu hemen. Geroko bizitza berrian izango dituen dutasunak. Horregatik, santu eta ideo guztiekin goresten zaitugu beti eta beti kantatzen dugula. Afalonoa berdin gabizurik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eragun guztion gutatik. Hau nere odolaren kalizketa, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko esu dena. Egizure hau nere horretari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salabian ekariza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sartuntzari, onartu daituzulako. Eta panik eskatzen duzu, Kristoren kontuntz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoen zankaunan, mundu guztian zabaldorin dagoen zure izan. Eramazun aitasun Frantzisko dueita santuarekin, Frantzisko gure atzaiarekin eta izan guztiekin batean. Gogoen zankaunan, biztetu itxaroten eman diren gure senideak, egio sanestu izan, eta hilako guztiak hartzazu zure horregiaren akitan. Errukizak izkikoa den, guztio betiko bizitza itxirezagun, jangoikoaren amamarila doatxuarekin, San Jose bere senarrekin apostolu santuekin eta gizartik guztietan, zure ariskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zitzagun, Jesu Kristo zure seniaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jangoikoa guztiekin horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiak horretuz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zegoetan zenak, santak izan bediz zure izena. Etor bediz zure betean, egin bediz zure betean. Guk
uzten duen bakea, uzten dizuen ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, eman jozu elizaren bakea, eman batasuna, erregi bizi betzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunak bakea beti zuekin. Eman jozue bakea. Jangoikoaren ondotxa, zoketzen zugun gobegatua. Hona hemen, jangoikoaren ondotxa munduko bekatuak entzen duen azoriontsuak jaunaren behiratituak. Egin dezagun, otoiz. Jauna gure jainkoa, zeruko ogiaz argitu duzu zure familian. Egizu Teresa Jesusena santuak bezala,